Egutegiak, ordutegiak, eskolak dena josi beharra dago. Lan horren parte bat usteian egin zuten, baina aste honetan lan eskerga izan dute irakasleek batzarrak edukiak adosteko eta teknologia berrietan trebatzeko ere bai. Niretzat importante izategia lanun asteian eta kursoan zehar nora heltzen dian, ez? Gogo sartzeko eta batez ere hasiera-hasieratik hasteko lanean. Ikasturte berrian bat eginda datoz urduritasuna, ilusioa eta erronkak. Liburuak eta ikasgelak prest daude biharko. 364.000 ikasle baino gehiago hartuko dituzte. Urduritasuna nabaritzen daia. Bai, ze ja ate joka daukagu aurkezpen eguna eta aste guzti honetan egindako lanak bere fruitu egun behar dau. Laster ikasturte oso hasiko duguta. Eta nahi izan daukazu? Oin tutoreekin bilera bat egingo dugu hementxe, hain zuzen be, tutore hoi egero ikasleek hartzen dituztenean, gidoi konkretu bat jarraituko dabe denek, gauza antzekoa, gauza beraiek, irakadeo ikaslei esan alizateko. Bagoaz. Venga. Ondo dakizuen moduan, aste oso honetan gauza diferenteak egin ari gara, prestakuntzak, bilerak. Prestatzeko hau dana egia da ez dela egiten orain 4 egunetan. Horretarako uztailean egiten dugu lana, eta orduen hasi behar dira ordutegiak egiten, zerrendak, hor dago lan handia. Gero orain egindako lan hori, orain banandu egiten da. Liburuak ere prest dituzte. Nik uste zuenez, ja badaude guztiak paketan banatuta, testu liburuak urte batetik bestera ikaslez ikasle pasatzen dira, bai. Familiek eskertzen dute? Bai, nik uste dut, baietz, noski, ze diru aldetik suposatzen du aurrezte bat, ez. Bilerak bukatuta trebakuntza klase bat dute. Aurten maizu guztiek tableta erabiliko dute. Guk erabiltzen dugu aplikazio bat, inika deitzen dana. Gestio akademikorako da. Institutuan 30 irakasle daude eta 200 ikasle baino gehiago. Betiko gelaz gain, gela dinamikoak daude, talde lana eta lankidetza bultzatzeko. Eta isiltasun honek ez du zerikusirik bihar izango den giroarekin. Bihar aurkezpen eguna da, berriro elkartzeko unea. Ikasleek gogoz etorri beharko dute, ikasturte berriari hasiera emateko. Ikusi gaitzaten, beraiei laguntzeko gauden personak bezala, ez, eta ez suspensoa jartzeko. Bilera egiteaz gain dena batu behar da. Batzen. Bukatu gendun kurtsoa ekainean, apurtsoa gelditu zen hau hankaz gora, eta orain, berordenatzen, zeia segiduan, hasi behar gara martxan berriro. Gehienain ja zeukagun uztailean, baina betik azkeneko ikutuak gehatzen dira irailerako eta azkeneko ikutuak. Orain ikasleak baino ez dira falta. Aurretik 165 egun dituzte 1050 ikasordu.